Atxalde hon denai, badato Santio jaiak. Datorren asteartean, uztailak 24ean hasiko diteu. Urte guztian zehar jai hauen esperoan egon eta gero, gainean ditugu. Gaurkoan Oño Gazte Asanblada herriarengana zuzentzen da. Azalpen batzuk ematea beharrezko iruditzen baitzaigu. Aurtengoan, Oño Gazte Asanbladak ez du jai batzordean parte hartu. Eta antolatu ditugun ekintza guztiak udal programaziotik kanpo egin ditugu. Honen arrazoia, jai batzordeari azaldu genion moduan, gaur egungo udal gobernuak aurreko urteko festetan izan zuen jarrera autoritario, polar eta lotxagabeagatik da. Batzuk aipatzearren, Oño Gazte Asanbladaren ekitaldiaren zentsura. 2. Santio jaietarako egitarauaren azalaren inguruko tirabirak. 3. Remiren omenezko ekitaldia programatik kanpo uztea. 4. Presoen aldeko ekintzak programan jarri nahi ez izatea. 5. Gazteek antolaturiko puntito txapelketarako diru laguntza murriztea. Eta azkenik, herriko eragileek urtero atera ohi duten zazpiari boikot egitea. Honengatik gure erabakia garbia da. Ez dugu parte hartuko herritik eta herriarentzat ez diren jai batzuetan. Aurtengoan berrikuntza bezala 2 gune izango ditugu. Alde batetik gure elkartokia den Gaztetxea, bertan kontzertuak eskainiko dira. Eta beste aldetik Oño Plaza deituko diogun gune hau. Bertan gure egitarau alternatiboko gainerako ekintzak burutuko dira. Oño Plazaren helburua betiko elkarleku ez gain, gune alternatibo bat sortzea da, herriari ekintza ezberdinetan parte hartzeko aukera emanez. Udalari esan nahi genioke festak ez ditugula apolitiko bezala ulertzen. Gure ekintzak oinarri politiko bat baitute. Festetan inoiz baino ozenago gure aldarriak plazaratuko ditugu. Ezin ditugu ahaztu gurekin ez daudenak, eta besarkadarik beroenak bidaltzen dizkiegu baituta dispertsaturik dauden preso bilabonatarrei. Herriko festak ere zuekin ospatu nahi baititugu. Bestetik, aurtengo jaietan ere herriak badu bere zapia. Aurtengoan guri egokitu zaigu, beraz plazatzera. Besterik gabe herritar guztiak gonbidatzen ditugu Gazte Asanbladak antolatutako ekintzetan parte hartzera eta guztion artean jai asken aldeko hautua egitera. Gora Santioak, gora okupazioa, gora Oño eta...